ikusten dugun euskararen egoera Euskal Herrian eta Barakaldon, ez da galdera erraza erantzuteko, ez? Euskal Herri mailan gustatuko litzaidak esatea hobeto gaudela, baina egia esan niretzat apur bat kezkagarria da benetan dagoen egoera, arnasgune diren hainbat tokitan, ez dakit, ematen du gero eta okerrago bezala dagoela zenbait zentzutan, ez? Egia da jarraitzen dutela igual arnasgune izaten, baina kaleko erabilera hori, batez ere aurren artean eta horrela, jakina omen da, ez? Gero eta okerragora joan dela. Bestalde batetik, hori pentsatuta apur bat aurren egoera eta bar, horrekin oso erlazionatuta dago, hezkuntzan zelan egiten diren gauzak, eta hor ere, ikusi dugu azkeneko urtetan zehar aplikatu den hezkuntza legea, bere eredu famatuekin eta bar, konturatu gara, ez arnasgunetan, ez beste tokitan, de ereduek ez dutela benetan euskalduntzen. Egia da, ezagutzaren inguruan, aurrera pausoak eman direla eta Barakaldon ere ezagutza maila asko igo da eta datu hori oso positiboa da, baina esaten zenun bezala arazoa dator erabileraren alorretik, ez? Eta egia da, esaten zaitun arnasun horiek beti izan direla, euskararen erabilera mantendu den gune horiek nolabait euskarri izan direla euskararentzako, baina haude zantzuak leku horietan ere gazte jendearen artean erabilera atzera ez doa, eta azkenean logikoa ere bada, zerik azkenean bai mundu digitala eta bera egiten mundu guztia gazteleraz dago, horregatik datozte esfortzua pantaiak euskaraz eta horrelako historietatik saiatzeko, baina egia da egorak kezkatzekoa dela eta Barakaldon ere antzeko zerbait gertatzen zaigula. Hori askotan ikusten da nola antolatzen dituzten ekimen ezberdinetan ere udaletxetik, ez? Pentsatu da ez dakit direla kontzertuak, direla horrelako ikuskizunak ez dakit inauterietan edo gabonetan, nola euskararen presentzia ematen dudala bakarrik anekdotikoa edo nolabait espedienteak kubritzeko. Nola hori, adibidez, etorri daiteke abeslari talde bat, girotzera festantzeko bat, eta 20 kantuetatik bakarra euskeraz. Horrek esan nahi du, euskeraz egiteko gai dira, baina zergatik ez dute egiten, ez? Nondik hartu dute konsigna hori edo, bai, euskeraz batean bat bai, baina danak ez, zergatik horrela, askotan direnean, batez ere aur gaztetxoei zuzendutako edo beraientzako pentsatutako ekimenak. Eta orduan hor, tristea da horrelako jarre bat eukitzea. Zalantzari gabe, egia da udaletik euskarari irribarre bai, baina bultzada etzaiola ematen. Eta oso ohikoa da gaina udal gobernuaren barruan batez ere EAJaren alderdia ikustea argazkietan, herriko eragileekin, berbalagunen harira, haikako jendearekin. Olentzerorekin, gogoratzen nik, argazkia. Edo ala ziporek prestatzen dituen saioen inguruan, eta argazkietan bai ateratzen dira, baina gero beraien papera asko jota kasurik onenean da diru pixka jartzea, gehienetan nahikoa ez dena, eta hori ikusi da berbalagunekin eta korrikarekin aurten, eta gutxi gehiago, eta uko ez dugu ez dela onargarria, eta horretik ibiltzen gara bultzaka, badakizun bezala pasaden urtean esango nuke orain daukagun epaitegien oldarraldi honetan euskararen aurka, iritsi zen ere Barakaldoren aurkako epai bat, epai horrek esaten zuen gutxi gora bera, Barakaldoko udalak ezin ziola inposatu enpresa bati, emango zula udal zerbitzu bat, ze profil, euskararen profil eduki behar zuten bere langileek, ez? Erabat injustua dela eta guk izan ginen bultzatu bide esan zuen EAJ adierazpen instituzional bat egitea. Eta tamalgarriena da adierazpen instituzional horretan EAJ eta guk bakarrik geratu ginela eta beste alderdiek ez daukatelako interesa handirik euskararen gaian. Beste gauza bat, entzun dut irakurri du nunbaiten Eusko Jaurlaritzak atera duela dekretu berri bat sektore publikoan edo euskara bultzatzeko. Badirudi, oraingo dekretu berri hau gainera dela lehendik zegoen beste bat ordezkatzeko, ez? Eta beste ura duela 27 urte atera zela. Eta denbora guztia honetan zer egin dute, ez? Aurreko dekretua pasatu behar izan dira 27 urte konturatzeko ez zuela askorako balio, orain egin dute beste bat, eta egin duten beste hori benetan nolakoa izango ote da, ez? Niri ez dit ematen konfiantza gehiegirik ikusita
ikusita nolako emaitza dauden kalean, ikusita nola joaten zarenean administrazio publikora edozein gauza egitera, euskeraz arreta jasotzea askotan odisea baden, ez? Depende non bizi zaren, zertara zoazen. Gogoratzen du ni ona Barakaldora bizitzera etorri nintzanean, etxeko obra egiteko eskatu behar izan nuela baimena, eta tardatu, idatzen nuen baimen eskaera eta formularioa bete nuen, eta tardatzen zuten erantzuna ematen, eta izan omen zen, ez eukatelako euskeraz prestatuta erantzuna emateko modua, gezurra dirudi, eta hori, orain ateratzen ere horrelako dekretu bat, ez horretan. Bakizu zerbait gehiago horri buruz? Printzipioz dekretu batea da legegintzaldiaren bukaeran, badakite EH Bilduk saiatu zela ekarpenak egiten, ez dituzte onartu, eta bai egia dela eragile, kontseilua bezalako eragileek balorazio gazi gozoa egiten dutela. Esaten dute badaudela nolabaiteko aurrera pauso batzuk administrazioa euskalduntzeko eta bar, baina ikusten dute galdutako beste aukera bat dela, aurrera pauso sendoagoak egiteko zera honetan, hain beharrezkoa den gai honetan. Eta orduan, honek uste duzu Barakaldon lagundu dezakela zerbaitetan? Barakaldo bezalako herri batean daukagun udaletxe honekin? Nahiko argi daukaguna da, udalean Euskararen alde egingo bada zerbait, guk bultzatu beharko dugula. Zatik egia da, Euskararen alde lanean egoteko nolabaiteko sentsibilitatea behar dela Euskararekiko, eta hori guk tamalez udal hontan gu gara bakarra daukaguna, eta beste alderdientzako Euskara bigarren edo inkluso hirugarren mailako gai bada. Pasadan legegintzaldean, badakizu orain administrazioan kontsolidazio prozesuak egiten ari direla, eta Barakaldo udaletxean ere eman ziren, eta eztabaida handiak egin zergatik, zeren behimeneko langileetako askok, urte asko daramatzatenak lanean udaletxean ez zituzten beraien lanpostuetako hizkuntza eskakizunak betetzen. Eta orain, kontsolidatzeko orduan ezin zuten aurkeztu postu horietara ez daukatelako hizkuntz perfila, ez? Eta orduan hori ibili ginen hizkuntz perfil horiek aldatzen, orokorrean jeisten, ezta? Eta zer arazoa da gai hau konplexua dela eta disjuntibo oso handia dagoela, zetik alde batetik daude langileen eskubideak, kontsolidaziorako eta bar, eta bestaldetik Barakaldoko euskaldunen hizkuntza eskubideak, ezta? Eta disjuntiba horretan berriro ere gu bakarrik geratzen gara euskal hiztunen defentsen eskubideen defentsan. Zergatik, zati beste guztientzako oso erresa da, eta hori da epaitegik egiten ari direna ere, beste hartzea, hau da. Langileen eskubideak ezin dugu langileen eskubide horiek zestatu euskara ezagutza ez daukatelako. Eta gune horri batean ados gaude, baina horrek badauka arduradun bat, eta arduraduna da administrazio bat urtetan zehar ez duela egin behar zuen lana langile horiek euskalduntzeko eta beharreko perfil horiek sortzeko. Naiz eta arazo asko egon, ez da, alik ere beti aurrera egiten badakigunez, hemen Euskal Herrian eta euskaldunok batez ere egoera ezberdin askotan, egun hauetan hemen dira hilkorrik ere, Euskal Herrian zehar bulta oso ematen. Niretzako, desde luego da oso ekimen, ez dakit nola esan, zirraragarria, emozionantea, harro sentitzeko modukoa, eta, aurtengo aukeratu duten leloarekin gainera oso lotuta dago sentimendu hori, ez? Baina ez da bakarrik aurten, beti izan da horrela. Beti korrika tokatzen zen bakoitzan zen, badator, eta ilusio hori, harrotasun hori, hori guk egiten dugu. Hemengo euskal bai iztunek, baina baita ere iztunak ez direnek, baina beraien esfortzuarekin hor euskararen aldeko jarrera daukan jende asko parte hartzen du. Egia da korrika badaukala zerbait berezia, eta egia da euskaldunontzako zerbait oso zoriagarria dela, baina nire atentzioa ditzen dit, euskaldun ez direnentzako ere badela zerbait oso berezia, eta horren adibide argia Barakaldo da. Barakaldon milaka pertsonek korrika egiten dute korrikarekin, eta da zerbait, euskararekiko atxikipen hori edo erresentimendu hori ez dagoarentzako ere zerbait berezia dela. Argi dago, euskaldunontzako denok ez, aipatzen dugu zirrara hori, ilusio hori, baina egia da Barakaldon ikusten dela jendea zai, korrika izteko, eta bitartean igual gaztelera zitzaiten ari dira beraien artean, baina badaukate ilusio eta egia da ondetortzen zaigula noiz hemen, eta egia da ere mundu mailan horrelako ekimen oso gutxi egongo direla, horrelako herri txiki batean hainbeste pertsona eta asteetan zehar korrika etengabe,
Bai, ikusten duzu ez, edo zen momentutan jarri, eta hor dago norbait testigua ematen. Jende gehiago atzean, jende gutxiago, baina berdin da. Lekukoak aurrera jarraitzen du, eta horrek ematen du sekulako poza emitzen niri. Ia da, korrika pasa dela eta zirra hori eta gero lanak egiteko hor jarraitzen duela, ez? Eta egia da erronka oso ondia dauzkagula, hitz egin dugu arazoi buruz eta erronkak ere ondia dira. Eta gure kasuan, udaletik gure erronka nagusia da, esan dudan bezala gehiagotan ekarrizketa honetan, udal gobernuari bultzatzen jarraitzea euskararen inguruan aurrera pausoak ematen jarraitzeko eta batez ere gauza basikoetatik hasteko, eta hemen zuk ere aipatu duzu, ez dena posible da euskararen legetik 40 urte baino gehiago pasa direnean, oraindik ere Barakaldoko herritarrak bere administrazioaren zerbitzu publikoetara joatea eta bere eskubide linguistikoak bermatuta ez egotea, legez egon beharko luketenean, ez? Eta gu horri buruz asko eztabaidatu dugu eta plantatu ditugu gauzak, esaten digute iristiko dira langile berria, profilena eta ez dakiz zer, eta lantzen ari direla, baino guk hor lan egiten jarraitzeko asmoa daukagu, zatik gauza horiek oinarrizkoak direla uste dugu, eta horretarako badaukagu tresna bat orain lantzen ari garela, zu parte hartzen duzun euskara talde horretan ere, oraindik ere lana daukagu egiteko, baina badago tresna bat dela euskararen ordenantza, beste herri eta hiri batzuetan martxan jarri dena, eta nolabait euskararen erabilera hori udalean arautzen duela. Orduan, ideia da hori lantzen joatea eta nolabait planteatzea udalean, jakinda hori aurrera ateratzeko nahiko bakarrik egongo garela, baina bilatuko ditugu moduak egiteko, zeren errepikatu dute askotan, baina guk ez badugu egiten udal honetan ez du inork egingo, eta gu gogoz gaude hurrengo hilabete eta urtetan horrekin ekiteko eta lanean jarraitzeko. Oso ondo, ze ideia politak, bai. Ni pentsatzen dut horrela ere, herri bezala eduki dezakegun beste erronka garrantzitsu bat izan daitekela migratzaileei edo nola lagundu ez bakarrik euskararekin, baizik eta euskara erabiltzea integrazio tresna bat bezala. Ez duela urte batzuk bezala apur bat justo kontrakorako edo izan zena, orain jakin behar diogu horri buelta ematen eta erakusten benetan jende integratzailea garela, nahi dugula migratzaileak ona etortzen direnean hemen gustora sentitu daitezela, hemengo parte senti daitezela, eta hori euskararekin batera ere egiteko gai izan garela uste dut. Eta hori adibidez, lehen bizi ginela Arrontegi auzoaren gertu eta horri ikusi du nola lan egin daitekeen benetan migratzaileekin eta erabili euskara zentzu horretan ere. Bai, erronkak asko dira, migratzaileena dago, eskolena daukagu, eskoletan asko goetzeko dago, eta gaina hezkuntza legea aukera mazen, eta aukera galdu bihurtu da. Baina, erronka asko daude eta lanean jarraitza besterik ez daukagu. Oso ondo.